Urriaren 11, martitzena, eta eguraldi ez euri, ez fuerte hiru tanta botatzen deuz, baina ganorazko ezer ez. Bueno, ea gaur prisakaen biku, ez tekugu astirik, orduen, venga, arira. Hemen atzo itzi gainune, behingoz, hasi da. Nire teoriaren kontra gaurkoan hasi dinda, apur bat dintzat. Eta hemen, bigarrena, politxe bai, norrikoa. Baina jarraitzen dugu ikusi barik benetan jo duela, sasoia benetan hasi dala. Boletuz batzu badauz, baina ez alan ugeri, eta bestelako perritzikorik ez da inundi bez. Hemen beste bat, atzo itzitako bai, asko ez da zi, bitin bat. Normalien baino gehiago. Eta hemen beste bat. Hobe, politxe. Bueno, dana ez da izango perritziko gartzie. Hona hemen berton hasitako zerak, urkizek, betula alba, ziurrenik. Eta hone be, mikorri zeute dauz, eta, bueno, etorkizunerako behan leginen. Eta hau da atzuitzitakoa, eta ez da bape hasi. Eta espadan, orkatzak eta bestelako hankabidunak eta hartien, batu. Gitsi batik zapaldu ez doana, behitu, beste bat, neurrikoa. Eta hobe pastan da. Atzoitzi, hasi ez, eta janda egotie. Bueno, hor geratuko da. Bueno, sorpresa, inguru honetan, taupetan dugun lehenengoa. Eta ondoan, rusularen bat, parasura zurrenik, badau, eta, bueno, beste perretziko bat ikusi dugu. Ia, bingo zazten da. Eta oso poliki, bidar dizen barriz. Oso poliki. Iak ez hau zen. Eta atzo itzitakoa. Ez da ezer aldatu. Ja, bizer azten ez bazara agur engeusuriek. Bueno, perretzikotan hasi garenetik, gaur da egun eskasena, 19, baina egize bada dida batean, ibil nazela, ordu erditen, eta, bueno, ez gara kejauko danala politxe diez, eta, bueno, urrengoak izau. Ondo ibili.